Naiz irratian, bigarren kafea. Egun onda izuela eta ongi etorri bigarren kafera. Giro, goibela, odei ilunak eta ostarterik ez. Egia da, gaur zalantzari gabe, berriro urte bete beranduago Blue Monday da. Urteko egunik tristeena. Hala da bai, Cliff Arnall psikologoaren arabera urteko 3. astelena da urteko egunik tristeena. Blue Monday delakoa, edo euskaraz, astelen urdina. Baina gu ez gara kolore bakarrera mugatuko. Guk gama kromatiko osoa dugu gustuko. Beraz, nola emango diogu buelta astelen urdinari? Ba koloreekin, kolore askorekin. Euskal Herrian jada ospatu ditugu urteko lehenengo inauteriak. Uitzin, Nafarroan, elurrez inguratuta, mozorrotu eta festa egin dute bizilagunek. Ratatouille, Son Goku, amonak, txerritxoak guztiak ibili dira herriko kaleetan. Joan gaitezen, kolore, ze kolore, eta gaur Blue Monday bada urdinarekin hasiko naiz ni. Gaurko egunez 1948an Potokien lehen komikia argitaratu zuten, Belgikako Espiro aldizkarian. Peio marrazkilariak sortutako historia hauetako protagonistak baso zabal bateko onjo herri batean bizi diren izaki urdin txikiak dira. Peio, 1982ko abenduaren 24ean hiltzen. Thierry Culliford semea arduratu da historio berriak argitaratzeaz, sekulako imperio da Potokiena. Komikiak, jostailuak, marrazki bizidunak, ETV baten euskaraz ikusi ahal izan genituen. Eta Potokina efektua zertzen ikasi genuen. 1981an Kaza Polik idazleak The New York Times aldizkarian The Smurfette Principle argitaratu zuen. Kontatzeko komiki, telesail eta pelikuletan askotan gertatzen den arrakala. Hau da, agertzen diren pertsonaien artean, gizonezkoek ezaugarri berezigarriren bat izaten dutela, eta aldiz, Potokinari gertatzen zaion gauza bakarra dela emakumea dela. Harrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten den azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari Potokin harriak jaten, gugauta eguna beste. Potokia. Banik beste emakume bat eta beste kolore bat aipatu nahi ditut. Elizabeth Short eta beltza. The Black Dahlia. Gaurko egunez zendu zen Elizabeth 1947ko urtarrilaren 15ean. Aktore gai bat izan zen, bere heriotzak ospetsu egin zuena. Gorpua bita moztu baitzioten. Haren hilketak oraindik argitu gabe dagoela hipotesi asko sortu ditu eta inspirazio iturri izan da film eta liburuetarako. Dahlia beltza ez izena jarri zioten, hil aurreko egunetan Dahlia urdina filma estrenatu zutelako, neska baten desagerpena kontatzen zuena. Ordutik hona igaro diren hamarkadetan Dahlia beltzaren kasuak, unibertsitate tesiak, arte proiektuak eta death metal banda baten izena ere inspiratu ditu. Kasua Hollywoodeko argitu gabeko kasu zaharrenetako bat da eta oraindik ere ikertzaile pribatuen, detektibe amateur eta kuriosen jakin mila pizten du. Errudunaren nortasuna ezagutaraztea lortuko duen arrastoaren bila. Eta besti hau kantatzen duen emakumearen omenez, goazen kolore gorriarekin, ahabi gorriaren kolorearekin zehazki. Dolores O'Riordan entzuten ari baikara, The Cranberries, ahabi gorriak taldeko abeslaria, gaurko egunez 2018an zendu zen Dolores Mary Eileen O'Riordan irlandar abeslari eta musikagilea, indie eta rock alternatibo musika estiloetakoa. Ibilbideko lehen urteetan izandako lorpenak gorabehera, The Cranberries taldea ez zegoen bere unerik onenean Dolores hilda aurkitu zutenean. Haren heriotzak musikaren panorama unkitu zuen eta Cranberries taldearen amaiera ekarri zuen.
Dalia Beltzaren eta Dolores O'Riordanen omenez, aipa dezagun emakumeon borrokaren kolorea, morea. Morea... orduan aipa ditzagun aitzindariak. Gaurko egunez, 1872an, Concepción López de Arroyabe Lejarreta jaio zen. Gasteizko institutuan ikasketak egin zituen lehenengo emakumea. Eta gaurko egunez jaio zen Carlina Lexono Supeli, indonesiar filosofo eta astronomoa, Indonesiako lehen emakume astronomoa. Eta gaurko egunez 2006an Michelle Bachelet Txileko presidente aukeratu zuten, herrialdeko lehenengo emakume presidente izan zen. Grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubasco y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Eta morearekin jarraituz, gaurko egunez zendu zen Janet Morven Campbell. Aita euskalduna zuen argentinar igerilaria izan zen Janet. Berlingo Olimpiar Jokoetan zilarrezko domina lortu zuena 100 metroko modalitatean. Emakumezkoen kirola sustatu zuen eta domina bat lortu eta joko olimpikoren batean parte hartu zuen lehen emakumezko atleta argentinarra izan zen. Eta 1964ko Tokioko Olimpiar Jokoen inaugurazio ekitaldian ordezkaritza nazionaleko banderaria izan zen. Merezitako aitortza jaso zuen Campbellek eta 2018tik Buenos Airesko gazteriaren hiribildu olimpikoan dagoen kale batek bere izena darama. Ostegun ilintzeko kontuen arira, espaloia kantari ari dira. Zikaren bihozta begirada, ertzetatik sortzeko garaia da. Orinete bat, irodiarte gorri, ireki dizkidanak, zutera hori. Orinete bat, irodiarte gorri, irutala. Itxaso erdian, korrontearen kontra igerian. Aizu ere barzera lagun maite, gure erokeri guztien. Eta gaur beste emakumea aintzindari batez arituko gara. Asteburu honetan Annie Nightingalen heriotzaren berri izan dugu. Nightingale BBC irratiko lehen emakume DJ-a izan zen. Ibilbide luzena duen emakumezko irrati esataria omen da, edo hori dio behintzat Guinness World Record elkarteak. Gaur pixka bat gehiago ezagutuko dugu Annie Nightingale, lurra harin bekizu Ani. Eta Imanol González Urrutxagaren laguntzarekin gomendiotxo batzuk ekarriko dizkizuegu, hainbat telesai eta pelikula puri-purian dabiltzalako, eta espaldiko partez heldu behar diogulako bigarren kafean gai honi ere. Impacta aldizkaria ezagutuko dugu Miren Estensoro Garziaren eskutik. Nolako artikuluak biltzen ote dituzte aldizkarian? Horixe, kolore guztietako gaiak denontzat, aztu Blue Monday eta zatoz gurekin eguna alaitzera. Urtarriak 15 ditu gaur eta astelena da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon June? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon Goiuri? Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 700 eta bigarrena du, urtarrileak 15, goizak 10 eta 19 minutu izango ditu 9 segundu barru, eta gu hemen 3 prest datozen 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ez gara bakarrik egongo, asko izango gara gaur bigarren kafea hartuko dugunak, eta zuek ere gurekin hartzen baduzue, are gehiago txateko guztiei ere, hemendik gure egunon mezutxoa.
ametsa Itza aipatzen ez duen abesti bat Betetzeko denak Goizeko 10:20 eta bai, oraindik konturatu ez pasarete, euskal kulturak eztanda egin zuen atzo, eguerdiko gaueko 12etan, Gorka Orbizuk bere bakarkako lehen lana argitaratu duelako hasiera bat eta maitasun bat kantu honekin abiatu dugu guk gaur bigarren kafea. Erronkatxo badokagu zuentzat, sartzen bazarete zuen Instagram kontuetan eta storietan ez paduzue 5 storitik 2 Gorka Orbizuren diskoaren azala topatzen, zuen algoritmoa pixkate alpertuta da dil. Hartzeko unean anizanena Ze paradoxeak nork esango zion Gorka Orbizuri mainstream izango zela. Jo bada. Bai. Zuek elkar banatu duzue. Ez. Nik bigarrenean topatu dut. Proba egin duzu. Nik ere proba egin dut. Beste bat? Bai. Ez. Bueno, nik bueltatxo bat eman bar izan diote, 8garrenea, baina hori bai, 3 jarraian etorri zaizkit. Revisatu nor jarraitzen duzun, eta bueno, ariketa ona da. Bai. Gian jarraitzen ditugu askotan, ez dakit, urrutiko famatuak, eta gian inguruko jendea ezain beste, bida. Ez baina egia esan dozkat lagun mexikarrak Mexikoko gatazka politikoarekin, lagun guatemaltarrak Bernardo Arebaloren garaipena ospatzen, edo, bueno, bintzat, bai, ospatzeko. Hori jarriko dute Gorka Orbizuren zerbait, agian. Agian, bai. Beraz, bai, baina, bai. Behin giro batean murgiltzen dela Instagram, dena Gorka Orbizu. Tira, maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta maite duten tartea abiatzeko June Romate Tibarguren zure maite duta. Nik egia esan berden, nik gaur goizean etorri naizkotxean pentsatzen beti maite dut bat daukatela buruan eta gaur netorren erabat utxik eta ez neukan ez der buruan eta errepasatzen aritu naiz aste buruan zer egin dudan eta pixkat hortik tiraka egia nik, beti asko gustatu zait argazkilaritza eta hortan aritzea aldudan unetan, baina azken urteetan konturatu naiz asko gustatzen zaidala edo geroz eta gehiago gustatzen ari zaidala kirol argazkilaritzan aritzea. Hasi nintzen nahi gabe edo klubean, eskubaloian bertan argazkiak ateratzen favore gisa lagunak zirelako eta eskertzen dutelako beti argazkiak eukitzea, baina niri inorketzidan esango duela pare bat urte nik futbola gorrotatzen nuen momentuan futbolean argazkiak ateratzen arituko nintzela. Eta badira pare bat urte eta batzuetan gehiago gozatzen dut futbolean argazkiak ateratzen eskubaloian, baino esan beharra daukat argiak ez didalako hainbeste zailtasun ematen kanpoan izan da. Baina, bai... Eskubaloi kantxetan oso maiztasun bajuko argi txatxuei daude, ezta? Oso argi. Eta kriston flikioa dauzkazu kamaran. Izugarri txarra da argia eta batez ere gure kiroldegian, badaudelako foko batzuk ez dabiltzanak. Eta gainera argi utxuneak dituzu duta. Eta oso zaila da, probatzen dezuelako, argia neurtuko dut hemen, eta hor, baina beste zelaiaren beste aldera zoazen momentuan berriro dena aldatzen da, eta futbolean, euriari badu argi berdina dokazu, eguzkiari badu argi berdina dokazu demo guztian, eta bintzat erstasun gehiago ematen dit. Baina hori, geroz eta gehiago maite duela kirola argazkilaritza. Gorka Orbizuren lehen disko honetatik, hasiera batetik, kolore bat, Blue Mondayerako oso kantu aproposa. Mantxa gorri bat Goiuri ez eiz, Arandia. Eixo? Zein azure maite duta?
Bueno, lehenengo erantzuko dut galtu dutela, zertan dabil Goiuri, ari nintzen erakusten nola Instagramen bata bestearen atzetik eundaka story ikusi ditudan Gorka Urbizuren musika elkarbanatu, zorretan ari nintzen. Zek ikusteko ez dugu laguk asmatu, horrela dela. Bueno, Vale. txatari kasito pixkate egingo diogu. Bade. Gorka izan digu egunon, Spiderman derrek hau pasemoz, zu ondo Spiderman derretagu. Maialenek egunon, Gorka nire maite duta da atzu eguna, egun ona, goizen txigida lekura bisita eta txalden posdatei gabeko gutunak, ze ona, gora igandeak, ze poza asensu ikustea. Juntzinen. Bai, gero kontatuko izuet. Rekizabek, egun ona espaldikoz, dena ondo dana. Espero dut hori afirmazio bat izatea, zegu ondo, baina zu aspaldi ikusi gabe, Rekizab. Indiok erredi egunon gaztiak egunon danoi, eta ni Jon Lizek jarraitzen dit. Zuk jarraitzen duzula. Esan dizut, Eta ez dula, gian goizan ikusi duzu historia hori ere. Konpartitu dezu Jon Liz, ez dakit, naiz iritsi zu gana. Berez iritsi zu gana. Gorka Urbizuren kanta bat izan ziteken. Esan ezinek dio Goiuri eta barre egiten du. Zertan dabil Goiuri? Orain txerantzun dizue. Azaleratzen den ura ezagun da. Zina zure maite duta Goiuri? Nire maite duta da, duela ordu erdi edo horrela lagun batek idatzi dela esateko, Goiuri, bauzkazu 30 segundo gauza bat argitzeko. 30 segundo, bai. Esplikatuko jazu mesedez, zer diren Iowako kaukusak? Eta Benetan naize? geratu naiz. Bale, hemen maite dutak daude, ze bat, maite dut pertsona honek jakin mina duela, ez? Jakiteko Iowako kaukusak zer diren, eta pentsatu duela agian Goiurik azalduko dit, eta nere gana jo duela, oso politia iruditu zait hori, baina oso are politiagoa iruditzen zait, pertsona honek uste duela ni 30 segundutan gai izan daitekeela azaltzeko Iowako kaukusak zer diren. 30 segundutan ezin da esplikatu, baina sekulako grazia egin dit, eta ustezko gaitasun horrengatik, mila esker. Bueno, egotzi didan ustezko gaitasun horrengatik mila esker, eta gorazu. Eta gora Iowako kaukusak. Baina, salduko izkiguzu edo ez? 30 segundutan ez, 50 segundutan. Vale. Venga, Iowako kaukusak dira, gaur bertan Iowan gure ordubietan gertatuko diren hauteskunde primarioak, estatu batuetan hauteskunde primarioak egiten dituzte alderdietako hautagaiak aukeratzeko, eta lehenengoak beti izaten dira Iowakoak, bain dela urte asko Chicagoan egon ziren istilu baten ondorioz, eta gaur bozkatuko du alderdia republikanoak ea zein izango den beraien hautagaia. Eta kaukusa zergatik ez da hauteskunde bat, ez duelako estatuak antolatzen alderdiak berak, eta ez delako egun guztian egoten zu joateko bozkatzera, baizik eta ordu bat eta leku bat jartzen dute, eta ara joan berdu mundu guztiek, ahoz edo papertxo baten idatziz, esateko zein den hautagai gustukoena. Eta gauza kuriosoa, zaiogoan oso portzentai txikiak hartzen du parte, baina indarra handia dauka. Hori da. Pixkate, bere xarma. Eta Donald Trumpek irabaziko du. Ados. Hortxe Iowako kaukusak, hemendik esan dute Goiuri nire ikusi dezue, bai Gorka zurea ikusi du, ez du ikusi. Baina gero begiratuko du, Por cierto, lehen guazten azuzitzaidan, zituenen marido mingik zehose utzi du bigarren kafeko entzako. June, bihar pasa, hemendik eta emango. Jon Lize dio, maite dut mundura datozen gizakin imiño berriek, dakarten poza eta ilusioa, zorionak! Zorionak, Jon Liz! Eta olatz, ala! Gero nik kontuak egin gabe nebilen, baina... Bizitan etorri barko duze kafe hartzera. Hemen oso haurtzaindegi eta... A ber, baina ja jaio da? Hombre, suposatzen da. Ulertzen dut mezurrengatik, Jon Liz konfirma iguzu. Bueno, baina nik enekien aurdun zegoenik, ez pentsatzen entzala kontatzeko bere neska aurdun dagoela. Ez, aurdun zegoen. Oso aurdun zegoen, ni oso berandu enteratu nintzen, baina... Bai. Pollito bat. Eta nekan eltzera dio egun, nastelen hona izan. Nire maite duta honakoa, karmarekin dauka zer ikusia. Atzo, egun guztian aparro inguruan bidazoi baia jeisten pasa ondoren, eta berandu xamar, eta hortxe pixkatola, hotza pasata gero, plumiferoa txandala, txanoa, eta antxe, urbildu nintzen urnietara. Eta, esan urnietan, aro binguruan, etzebilen harim bakar bat, hotz usaina hartzen den giro hori, lainoa pixkatola sartuta, euri fin xamarra,
eta alboetan otxoak zai inosenteren bat zanpatzeko, alaxe emate zuen, eta antxe bueltaka, saroben nahi nuelako kepa errastiren, eta nire Ariznabarretaren, eta xake produkzioaken postdatari gabeko gutunak ikusi. Gogoratuko duzu, kakasko mandu dalakonekin, baduela lan batzuk izenburutik txunditzen zaituztenak, eta niri postdatari gabeko gutunak iruditu zitzaidan hain sugerente, hain interesgarria, banuela lana ikusteko gogoa, eta alaxe egin nuen, lengoan Oiana Maritorenak genbe lankideak ostiralean esan zigunean hori izango zela, saroben eta igande arratsaldean, hause plana, nire asteburu borobiltzeko. Iritsi nintzen ara, kafetxo bat hartuta, eta tira, atera iristerakoan konturatu nintzen, akaso, sarrerak ez zirela egongo, ze oso beteta zegoen sarobe. Baina sarrerak egon bat zeuden, arazoa zan txartelarekin ordaintzeko aukerarik ez zegoela. Zazpiak bat gutxi, antxeztakite kutsa zein gertukuna non izango zen, ni dirurik gabe, txartelarekin, inosenteren moduan. Eta atariko pertsonak, neskark esan zidan, bida, suerte aukiko duzu, ze etorri da norbait bi gonbidapen zituena bakarrik, eta gonbidapen bat utzi dit, eta zuretzako. Wow. Eta izan zen, oso gauza politia, momentu zen pentsatu nuen, akaso da, ez dudala gaur ikusi behar lan hau, oso nekautan nagoelako, edo ez dakit, ez olakoetan unibertsuaria konspiratzen zuk ez ikusteko antzerki lan hori, antzez lan hori. Eman zidan, eta eserlekura bidean nindola konturatu nintzen, bazegoela hor, nire buruan deiafu moduko bat, eta zen duela 3-4 urte, ni antzoki baten kudeaketan lanean ebilela, eta atezain egoela, antxe eman zidatela gonbidapen bi, norbait sartu zen, ni gonbidapen batekin geratu nintzen, eta etorri zan azken orduan pertsona bat despistauta txartelarekin ordaindu nahi zuena, han etzegoen txartelarekin ordaintzeko modurik, gaur egun badago antzoki horretan, eta egin nuen, bida, hau eman didate, tori, zuretzako. Eta zuen, bida zertan karma. Eta antxe egon nintzen. Hori esan da, zoragarria, oso barrenak astintzen dizkizun lana, atzo saroben ikusi genuena, postdatari gabeko gutuna, antzokia bete-beteta, eta gora Kepa Errasti, gora nere Ariznabarreta, gora Xabi Ormazabal, gora xake produkzioak, eta gora hor lanean aritu ziren guztiak. Jakin nuen gero Xabi Ormazabalekin eta Kepa Errastirekin izketan arazo tekniko oso heavy bat izan zutela, eta inorezkinela konturatu, nere Ariznabarretak segundu erdian klik egin eta konpondu zuelako beste modu batera, arazo tekniko hura, ezin dizuet kontatu zer den, espoileatuko nukelako antzez lana, eta are txundigarriagoa iruditu zitzaidan, da gero nerearen gana joan nintzen, zoriontzea, ez dakit nola izan zaren hain azkarra, hain resolutiboa, konturatzeko teknologiak soluziorik etzuela momentu hartan, eta hori konpontzitekeela, inor eserlekuetan konturatu gabe. Hau esan da, anima zaitezte ikustera postdatari gabeko gutunak, ez dituzte emanaldi asko egin, nik atzo sentsazioan ukan baduzu garaia, hainbeste alditan esan eta gero oso gustoko zenuela izenburua ikusteko, baina gero Xabier Mazabalekin eta izketan esan, bosgarrena dugu, egia da maiatzean lehenengo bat egin genuela, baina, nahiko motel joan da, dituzte data batzuk, baina anima zaitezte eta mendik programatzaileek entzuten bagaituzte, oso antzoki txikietan egiteko moduko lana da, eszenografia oso berezia baina oso minimalista du, azpiegitura luminikoa, argiztapen seta ere oso gutxirekin egiteko modukoa, antzoki handienetan egin daiteke, txikienetan ere bai, benetan lan oso gomendagarria. Bi aldiz pentsatu gabe. Eta aurrera egin aurretik, Maialenek esan digun ere, gorroto dut gogorik gabe ikasi behar izatea. Ibiliai. Eta Jon Lizek esan dio, Maialen hemen gorroto dutak ez, maite dut bezala kamuflatzen dituzte. Harrapatu gaituzte, goizeko 10:34 minutu, guaz, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
belar artean, bakerdadean biluzik dantza. Inpaktuak definizio ezberdin asko ditu. Kolpea, txokea, arrastoa, aztarna, edota bat-batean aplikatutako indar baten eragina besteak beste. Era ezberdinetara eman daiteke inpaktu bat gaur egun. Gizartean, baina horietako bat zientzia arloko lanen bidez emandakoa da. Egunarekin batera Gizartean eragina edo inpaktua duten kalitate handiko ikerketa lanak argitaratzeko asmoz, Inpakta izeneko aldizkaria sortu dute. Nouvelle Aquitania edo Aquitania berria, EAE eta Nafarroako erakunde akademiko eta zientifiko nagusien babesarekin bertako ikertzaileek sortutako aldizkaria da. oiukatu egingo dut munduak azten banau, luronek askatzen banau. Miren Estensoro Garzia ekonomian doktorea da, eta Inpaktako kideetako bat ere bada. Gaurkoan gurekin kafea hartzera etorri da, eta aldizkariaren nondik norakoak kontatzera. Egun hon eta ongi etorri Miren. Mila esker egunon. Egunon. Galduei, nire negar malkoek ernaldezatela lurra. Bueno, epatu bezala aldizkaria sortu zenuten duela gutxi sortutakoa da, abenduan argitaratu zenuten lehen, 0. ale hori, baina hasierara joango gara. Pandemia garaiaen sortutako proiektua da, ezta? Nola sortzen da? Egia esan, ni ez nintzen izan hasieretan mugitu zen ikerlari horietako bat. Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari talde bat, Hugo Maiorren trakzio lan horrekin, ez? Pandemia garaian hausnartzen hasi ziren, ez? Momentu horretan ikerketatik, zientziatik, zetozen ezagutza batzuen beharra, ez? Oso, modu gordinean pairatu zelako, ez? Eta antigenoak ziela, PCR-ak ziela, noizen eta nola kutsatu gintezken jakin behar hori, ez? Eta hor, ikusi izan, ez? Zientziaren ekarpena oso garrantzitsua zela, ez? Momentu hortan bizi genuen egoera hori kudeatzeko, ez? Eta ordu hasi zian, ikerlari talde bat pentsatzen, ez? Benetan, Euskal Herriko eta mundu guztiko ikerketa askotan ez direla gizarteratzeko gai izaten, ez? Eta ikerlariok ez garela askotan gai, benetan gizartera ekartzeko, garatzen dugun ezagutza guzti hori, ez? Eta mekanismo hori faltea direla, ez? Orduan, pandemiarrek nolabait astindu egin zuen kontzientzia hori, eta Inpakta harren emaitzetako bada. Hasi zineten bueltaka ideiari eta jendea pixkanaka gehitzen, nola elkartzen zea zu proiektura adibidez? Nire kasuan ni orkestratik nator, Orkestra Deusto Fundazioko ikerketa zentro bada, eta gure zuzendariari deitu zioten, kontaktuan jarri zian berekin hori, ez? Euskal Herriko Unibertsitateko Hugo Maior kasunetan, gonbidatuz orkestra ere batu zedin, ez? Ekimen horretara. Eta, gure zuzendariak esan zian, lanak banatze horretan, ez? Oso proiektu interesgarria iruditzen zitzaiola, usten zuela orkestrako egon behar zuela, ez? Baita ere gu jaio ginelako gure lurraldeko lurralde garapen eta lehiakortasun erronkei aurre egiteko ikerketa zentru bat bezala. Hau da, gure misioa oso bat dator, ez? Inpaktarekin. Eta, horrela gonbidatu zidaten, eta hortutik, erredaktore buru nabil, eta, beste hainbat. Lantaldetan, azkenean, aldizkarioan martxan jartzeak hainbat lan suposazio itxulako batez ere hasieran, eta horretan gabiltz. Gai ezberdin asko lantzeko aukera dago aldizkari honetan, zein dira ardatz nagusiak? Ardatz nagusia da, aldizkariaren beraren izena inpaktu sozialareko ikerlanen akta da, ez? Orduan gure helburua da, multidisciplinarra dan aldizkari bat martxan jartzea, eta multidisciplinarra dan horretan, ez? Ikerketa arlo guztiak bere horretan hartzea, ez? Orduan, benetan helburua da, gure herriko erronkei aurre egingo dien ekarpenak jasotzea, bai? Hori da ardaz nagusia, horregatik Inpakta izen hori, ez? Inpaktu sozial hori bilatzea, eta hori da, nolabaiteko funtsezko printzipio bat aldizkari honetan, ez?
Eta, bueno, azkenean hor ikerketa arlo edo zientzia arlo desberdinak nolabaiteko taldekatu egin ditugu, baita ere kudeatu eta antolatze aldera, eta hori izango nuke ez. Bai. Bertan topatu ahal izango dira natur zientzia, osasun zientzia, gizarte eta giza zientzia, lurralde antolaketa eta teknologia gaiak batik bat. Ze ikuslerentzat zuzendutakoa da? Bai, bueno, alde batetik nik uste baita ere gure nahietako bada, azkenen ikerlariok guk, mundu mailan hainbat eta hainbat aldizkari zientifiko daude, ez? Batzuk inpaktu zientifiko handiagoa lortzen dute, dauden adierazle batzuen baitan, ez? Neurtzen da, ze punturaino inpaktua duen arlo zientifikoan aldizkari horrek, ez? Baina, azkenen gure xedea da, zientzian dabiltzen edo ikerlariak diren pertsona horiek erakartzea gure aldizkarian argitaratzeko, baina gizarteak ere bere egin dezan, ez? Orduan, nolabait nahi duguna da artikuluak argitaratu, baina beti gero divulgazio testu deituko diogun divulgazio motz batzuk argitaratuko dira, ingelesez, gaztelaniaz eta euskaraz, hor baita ere karpen garrantzitsuenetako bat, gizarteak ere jaso dezan, ez? Bertan argitaratuko. Aipatu bezala Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Akitania Berriko aldizkaria dela irakurri daiteke zuen webgunean, lurralde horiek hautatzeak badu zergatia, ez da? Bai, azken finean, Euskal Herria, azken gure ustetan Euskal Herriko erakunde desberdinak biltzen ditu, baina baita ere euskal kulturak edo euskal diasporak ere garrantzia badu, ez? Eta hori ere bere horretan bildu nahi izan dugu, ez? Orduan Euskal Herriko lurraldeko erakundez gain, hori ez, Poko Unibertsitatea, Bordeleko Unibertsitatea, edo eta Boise, Nevadako Unibertsitatek ere beraien tokia izan dezaten, ez? Eta azpimarratuko nahiko nuke izugarrizko saretze lana lortu dela aldizkari honen atzean, ez? Eta benetan oso nahi partekatu bat somatu dugula, ez? Eta hori baita ere printzipio edo pilare garrantzitsunetako bat izan dela, ez? Baina zu hotzaude oraindik, haizeak eraman nau, baina ez zara ohartu, jakin dezazun. Esan bezala hemen sortutakoa da, diasporara zabaldua eta nahia Euskal Herritik haratago irakurtzea, da ez da mundu mailako aldizkaria izatea. Bi helburu ditu, ez? Mundu mailako aldizkari bat eta inpaktu zientifikoa duen, ez? Eta mundu zientifikoan inpaktu izango duen aldizkari bat, baina aldi berean gure euskal gizartera ekarpena egingo duena. Horregatik baita ere oso garrantzitsua adibidez, aldizkari honek euskara zientifiko eta akademikoari egin nahi dion ekarpena, ez? Gure helburua izango litzateke artikulu guztiak egote inglesez eta euskaraz, bai? Oraindik finantziazio arazoa ditugu eta euskara ekarpena jasoko ditugu euskaraz edo inglesez datozenak euskaratu egin nahi ditugu, ez? Horretarako itzulpen automatikoko teknologia bat bultzatu nahi da, oraindik garatzen ari dena, orduan finantziazioa bilatzen jarraituko dugu, hori ez, teknologia hori aurrera eraman, eta errealitate bat izan da bizkuntzetan egotea, ez? Orduan, mundura baina benetan uste dugu egon badaude, euskaraz argitaratzen diren aldizkari zientifiko batzuk, baina beti arlo konkretu batzuei lotuta, ez? Ez horren disiplina anitzeko aldizkari bat, bai? Orduan, guk ekarpen hori euskarari ere egin nahi dugu eta uste dugu pixkanaka lortuko dugula. Dena den euskaraz edo inglesez jaso harren aldizkariak, esan dudan bezala divulgazio testuak ere euskaraz izango ditugu bai edo bai, orduan gizarteratze helburu hori bai edo bai bermatu nahi dugu, bai? Orduan inpaktu hori bermatuta dago eta euskaraz gainera, ez? Eta hori bai edo bai egingo den gauza. Lehen alea edo, 0. zenbakiat Durangoko azokako azken egunean aurkeztu zenuten, horretarako prestaketak zein izan ziren aldizkaritxo hori sortzeko? 0 alea izan zen baita ere diseinatu dugun azkenen aldizkari zientifiko baten edizio prozesua nahiko konplexua da. Aldizkari batera artikulua bialtzen duzunean, adibidez inpaktaren kasuan bezalaxe, bi ez ezagun edo editore ez ezagunek rebisatzen dute artikulua, beraiek ez, beraien
feedbacka edo komentarioak egiten dizkizut eta bar, ez? Eta ondoren, horren atzean, zu jasotzen dituzu autora bezala, moldatzen duzu, eta ondo badoa dana, ez, argitaratzezu. Guze hori posible egiteko atzean, makinaria handi bat behar da, reakzio batzorde asko behar dituzu, gaina disiplina artekoa balima da, esan dudan bezala, ez? Atzean dagoen saretze lana pertsonen konpromisoa oso garrantzitsua da, ez? Orduan, zero alea lortzeko, gu diseinatu dugun makinaria hori proban jartzeko aukera bat izan da, ez? Ikusi ditugu oraindik, hobetu beharreko gauzak, ez? Baina, zentratu da, jadanik argitaratu da dauden artikulu batzuk argitaratzea izan da, bai? Eta saiatu gara, disiplina ezberdinak, ikerketa arlo ezberdinak kombinatzen, eta, 20 artikulo, 17 ingelesez 3 euskaraz, bai? Divulgazio testuak atera ditugu, paperean atera dugu, gero ikusiko dugu, paperean ateratzeko gaitasun finantziariorik izango dugu, baina online seguru egongo da, eta orain, esan bezala, ez da bakarrik argitaratzea, baizik eta argitaratze horren ondoren, ez, dagozkien bideetatik, hori gizarteratzea, ez? Horretan gabiz. Aipatu duzu beraz, pausu asko jarraitu behar dituzuela aldizkaria bera argitaratu arte. Zein dira pausu horiek? Lehenik esan duzu editore batzuek irakurtzen dutela, baina suposatzen dut ere gai ezberdinak direnean, pertsona ezberdinak irakurri beharko dutela eta errepasatu. Gu dauzkagu, esan dudan bezala, dauzkagu ikerketa arloak eta aldekatuta, ez? Orduan, naturzientzia direla, lurralde antolaketa dela, ez? Talde bakoitzean, nola baiteko, erredakzio batzordeko kide batzuk antolatu ditugu, talde horretako edo arlo horretako arduradun bezala. Orduan, erredakzio buruok, jasotzuko ditugu artikulak, irakurriko ditugu eta erabakiko dugu zein arlori dagokion, eta arlo horretan zein erredakzio batzordeko kideri bideratu behar diogun, gero, berak ondoren, beste 2 ikertzaileei pasatzeko eta ebaluazioa egin dezaten, ez? Ebaluazio horretan oso garrantzitsua, eskatuko dugu 2 arlo batez ere ebaluatzea, ez alde batetik, edukiari edo gaiari dagokionaren perspektibatik, nola baiteko ebaluazio tradizional bat, artikulu horrek jasotzen dituen, ez? Artikulu zientifiko batek bete behar dituen egitura, metodologiaren oinarriak, gai horri buruzko ekarpen bat egiten ote duen, baina baita ere inpaktu soziala duen edo ez. Eta orduan horregatik, inpaktu sozial hori neurtzeko saiakera edo esfortzu berezi bat egin dugu inpaktan. Orduan, horiek ebaluatuko ditu, eta segun eta zein dan 2 ebaluatzaile horien emaitza, autorekin jarriko dira harremanetan, esateko, bai ikusten dizkiogu aukerak, edo ez diogu ikusten aukerarik argitaratzeko, zerren baitan, eta hor, prozesu hori ezin da jakin zenba denbora eramaten duen, eta gaine autoreak erabaki dezake momentu batean atzera egitea, eta ez argitaratzea. Eta gero, edagokion alean, jungo gineateke sartzen. Gure asmoa da, 2 ale urteko. 2025-etik aurrera. 2025-ean lehenengo alea ateratzea da asmoa. Hori galdetu nahi nizun lehen, alea irakurri nuen 2025-an atera nahi zenutela, noiz hasiko zarete biltzen testuak 2025-an argitaratu alizatzeko? Martxoaren batean irikiko da, ekarpenak jasotzeko epea, eta hori esan dudana, makinaria guzti eta pauso guzti hori jarriko ditugu martxan, ezin dugu eman epe bat, data bat, argitaratze data bat, 2025 jarri dugu, ez dakit posible izangoan 2 ale ateratzea urteko, hori da gure asmoa, saiatuko gara, eta baita lehen esan dudana, saiatuko gara 2 hizkuntzetan egoten, eta orduan horretarako baita, finantziazioa lortzen jarraitu behar dugu, eta edo nor aurkeztu dezake haren artikulua bertan, edo, pauto batzuk jarritu behar dira. Azkenen, artikulu zientifiko bat argitaratu nahi duen edo nork, horretan izan zaitezke, doktore gai, doktore, ikertzai, ez, orokorrean, ez, zientzilari eta horretan irikia gaude, eta gaina edo nork, Euskal Herrikoak, Euskaldunak edo kanpokoak, ez? Gu, kanpora irikita gongo gara, baita ere, uste badugu gure gizartean, Euskal gizarteko erronkei aurre egiteko, ekarpen hon badela, ez? Hori da kontu. Ados, eta, pixka bat bukatze aldera, galdetu nahi nizula, irakurri nahi dutenek nola eskuratu ahal izango duten, hasiera batean ez dakizute paperean aterako den, paperean ateraz gero
Nola eskuratuko den badakizue oraindik edo... Bai, impacta.eus webgorrian, beti egongo da argitaratzen den guztia zintzilikatuta, bai? Eta gero esan dudana, paperean bai egongo dira, asmoa da paperean bai egotea ale batzuk, eta hoiek erakunde eta eragile desberdinen etxeetan banatzea da asmoa, noski impactaren parte garen, erakundeotan, noski, baina baita ere adibidez komunikabide edo ikastetxe, edo, kulturretxe eta udaletxe, erakunde desberdinetan baita izango da beste bidetako bat, irisgarritasun hori albidetzeko. Miren, mila esker hau guztia hona ekartzeagatik, 2025an lehenengo atal hori argitaratzen dezuten unean jarriko garazuekin ere kontaktuan, ea nolako etorrera eta izan duen, eta mila esker hau hona ekartzeagatik. Mila esker zuei baita ere honi tokia egin, eta urrengo batean pozik etorriko gara berero. Goizeko 10:40 minutu, naiz irratien bigarren kafean, zuzenean, bagoaz aurrera, eta izter miren esensora agurtu dugun honetan, joango gara azken ordukoari heltzen, eta eduki gehiagori ere leku egiten hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, aldu den Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea.
Minutu gutxi batzuk naiz irratiaren estudio zentraletara joan eta azken orduari heltzeko eta guk bidaiatxoa egingo dugu New Orleans ingurura, aurreko mendearen erdigunera, swingaren garaira eta big bandak bolo-bolo eta olatu aparrean zebiltzan garaia haietan. Zergatik, gaurko egunez hiltzelako Jack Teagarden handia. Musikari familia batean jaio, pianoarekin hasi eta azkenean tromboiarekin egin zuen bidea eta nolabait esatearren historia. Oso gaztetxo sartu zen, Ben Polaken orkestan, eta bertan hainbat urte egin ondoren Chicagon kokatu eta antxe egin zuen bat, Benny Goodman, Winnie Manon edo Rhett Nichols bezalako jendearekin poliki-poliki Paul Whitenanen orkestan ere aritu zen lanean, eta 46 arte aritu zen, baina poliki-poliki izena handiak eta all-starrak ere agertu ziren Louis Armstrong bezalako jendearekin, hainbat bira eta grabazio egiten. Tipo xelebre eta zaguna pelikula askotan agertu zen eta tromboi jazzaren tromboi klasikoenaren adierazle horietakoa. Oso aritu zen gazetan bluesa, espiritual beltza eta entzuten, eta hortxe, hartu zuen, arima hori, eta hortxe izan zen. Improvisadore handia, orkesta zuzendaria, Big Banen buru, jende handienarekin jo zuen tipoa, eta horrelako swime ederra utzi zuen gizona, Jack Teagardenen swimming ona Teagarden Gate hau entzuten ari gara, baina esaterako Meet Me Where They Play the Blues hau ere entzun genezake. I got a heart that's broken hearted, how do I mend it? I gotta cry and Jack, you started, how do I end it? But if you're feeling gloomy, come a running to me, meet me where they play the blues. People have said they've seen you dance in hideaway places. People have said you find romance in other embraces. Trombonista, musikari handia eta baita abeslaria ere. Esan da bezala gaurko egunez jaio zen, New Orleansen, 1900 eta 74an bihotzekoak eman da. Urte asko egin zituen musika egiten, 1905an jaio eta 74an hil bazen ere, hor 59 urteko bizitza izan da ere, esan daiteke iaia 40 piku urte egin zituela musika egiten, oso gaztetxo hasi zen, eta beraz denbora mantzion lan asko egin eta musikari onenekin kolaboratuta, bera ere bere proiektuen buru eta nolabait erreferente eta tipo ezaguna izateko. Arekin egingo ditugu urrengo minutuak Jack Teagardenekin, urrengo minutua, goazelako segituan, naiz irratiaren estudio zentraletara. Meet me where they play the blues. Esan da bezala goizeko 11ak bueltan ditugu eta Meet Me Where They Play the Blues Jack Teagardenen kantua bere agurtzen joango gara, hain zuzen ere agurtu behar dugulako gure lankide Zurin Iglesias, estudio zentraletara goaz. Azken ordukoaren bila Zurin Iglesias, egunon? Egunon guztioi, Mexikoko agintariek 700 migratzaile baino gehiago erreskatatu dituzte Tlaxcala estatuan
Coaxumolko upategi batean. Erreskatatutako pertsona Guatemala, Honduras, El Salvador eta Nikaraguakoak dira eta adin desberdinetakoak. Horien artean bakarrik 75 adingabe daude. 8 hilabeteko haurdunaldia duen emakume bat ere badago. Horietako batzuek deshidratazioa eta nerbio krisia jasaten zuten, baina inork ez du ospitaleko arreta eskatu. Txaskalako herritarren segurtasuneko idazkariak Alberto Martín Perea Marrufok jakinarazi du 6 gizon atxilotu dituztela pertsonen trafikoko delituagatik. Horiek Ministerio Agintaritza Eskudunaren esku geratu dira erantzukizunak mugatzeko. Aurkikuntza hori publiko egin eta egun gutxi aurretik jakinarazi zuten agintariek 18 eta 32 migratzaile erreskatatu zituztela Sonalen ipar-mendebaldean eta Tamaupalisen ipar-ekialdean urrenez urren. Bestalde, Guatemalan Bernardo Arévalo, Guatemalako presidenteak kargua hartu du. Agintari aurrerakoiak ordena demokratiko berri bat agindu du justizia sozialean eta herrialdearen garapen ekonomikoan oinarrituta. Avanzamos por el camino que muchos hemos labrado con esfuerzo, marcando un hito significativo gracias al ejercicio democrático. Me llena de profundo honor asumir esta alta responsabilidad, evidenciando que nuestra democracia tiene la fortaleza necesaria para resistir y que mediante la unidad y la confianza podemos transformar el panorama político en Guatemala. Arévalo, Guatemalako presidente izendatu dute gauerdian hasitako zeremonia batean. Aurreikusitakoa baino ia 10 ordu geroago hartu du kargua oztopo judizialen eta kongresuko tirabiren eraginez. Atzerapena kezka eragin du nazioarteko komunitatean eta horregatik Latinoamerikako kanpo ministroak eta Josep Borrell, Europar Batasuneko kanpo politikarako ordezkari gorenak, adierazpen bateratu bat sinatu dute Arévalo agintariari boterea ematea eskatzeko. Josep Borrell. Buenas tardes. Declaración en apoyo al presidente Bernardo Arévalo y a la democracia en Guatemala. Reunidos en la ciudad de Guatemala para la toma de posesión presidencial, hacemos un llamado al Congreso de la República a cumplir con su mandato constitucional, de entregar el poder como exige la Constitución en el día de hoy. Data hori nazioarteko erakundeen jomugan egonda, erakunde horiek jazarpen bat salatu dute eta estatu kolpe teknikoa hitz egin dute fiskaltzak eragindako presio judizialaren aurrean. Ezkertiarren ustekabeko epaiketaren kontra iragan abuztuan, gobernu kontserbadorek agindutako hainbat hamarkadaekin hautsi baitzuten. Bukatzeko, Gazako baliabideen bulegoak aste honetan jakinarazi du Israelgo armadak 75.000 tona lergai bota dituela 3 hilabetean. Palestinako biztanleen eguneroko bataz besteko detonazioak 500 dira. Misil bat erortzen da 3 minutuan behin. Bitartean, azken orduan, Gazako zerrendan 50 lagun baino gehiago hil dira Israelek egindako aireko eraso batzuetan. Astelehen honetan, iturri medikoek eta tokiko gobernuak jakinarazi dutenez, Hamasen eskuetan 32 pertsona hil dira gutxienez, zerrendako iparraldean bombardatu ostean. Beste 33 palestinarrek, besteak beste adin txikiko batzuek, bizia galdu dute Janjuniseko hegoaldeko eremuan, Burej eta Almagazi kanpamentuetan enklabearen erdialdean. Bukatzeko, trafikoari dagokionez, autopilaketak eta istripu bat egonda N1-B1A errepidean, Irunen, Zaisako biribilgunean, baita ere AP8an, eta jakin duela ordu bete gutxi gora bera, autopilaketak amaitu direla. Beraz, horiexek gaurkoak eta 12etatik aurrera gehiago. Eskerrik asko Zurini Iglesias, hause azken ordukoa, eta gu bagoaz aurrera hemen bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Florence Nightingale erizaintza modernoaren ama bada, eta hala da, erizaintzaren mundu eguna, bere eguna, ospatzeko bere jaioteguna aukeratu baitzuten, Annie Nightingale irrati esatarion ama izan liteke, eta amei omenaldiak egin bertzaizkie. Beraz, Annie, zuri gustatuko litzaizuken bezala, irratiko mikrofonoetatik, ona hemen gure aitortza xumea.
You keep saying you got something for me. Something you call love, but confess. Urtarriaren 9an, Annie Nightingale lanera joan zen. BBC-ko irrati estudiotara. 70ko hamarkadatik egiten zuen bezala, prest zuen gomendio musikalen zerrenda. Bere doinuetatik haratago partikularrean, esperientzia luzeko irrati esatariak Deadmau5, A.G. Tracy, Georgia Smith edo aurrerago entzuko dugun Ice Spice artisten abestiak jarri zituen. Yeah. Bi egun beranduago, urtarriaren 11an, Annie Nightingale zendu egin zen, bere etxean. Duela gutxi diagnostikatutako gaixotasun baten ondorioz. Asteburuan izan dugu heriotzaren berri, bere familiak jakitera eman duenean. Aitzindaria, bide urratzaile eta askoren inspirazioa. Musika audientziarekin partekatzeko bulkada etzen sekula eten BBC-ko telebista eta irratietan 6 hamarkada eman da ere. Ez gutxietxi sekulako nolako eredu bihurtu zen. Aurre iritzi sexisten eta gainontzekoen beldurraren aurrean, makurtzeari uko eginez, ateak behera bota zituen. Berak bezala, abestiak elkarbanatu nahi zituzten emakume gazten belaunaldientzako. Look inside your heart, is there any room for me? I won't have to hold my breath till you get down on one knee, because you only want to hold me when I'm looking good enough. Did you ever fool me? Horrela definitu du Aniren familiak irrati esataria. Aitzindaria eta askoren inspirazioa. Zalantzari gabe geuk ere erabiliko genituen hitzak. Annie Nightingale delako irratian DJ modura lanean hasi zen lehenengo emakumetarikoa. Lehenengoa BBC kate ospetsuan, eta bakarra 12 urtez beste emakume bat kontratatu zuten arte. Hori gutxi balitz, luzaroan lanean aritu den emakumezko irrati esataria izan da, Guinness World Recordsen arabera. Annie Nightingale ez baitzen sekula erretiratu. It's all because of you. And if I make it through, it's all because of you. Mila 1940ko apirilaren batean jaio zen Annie Nightingale, Osterlin, gaur egungo ekialdeko Londresen. Baina Brighton, kostako hirian, hasi zen bere kazetaritza ibilbidea. Brightonen, han bertan, elkarrizketatu zuen lehen aldiz The Beatles taldea. Eta 60ko hamarkadan askotan gonbidatu zuten Londresko Apple estudiotara, bandarekin egoteko. Pentsa, hori bai dela ohore bat, historiako musika banda ezagunenaren sortze prozesuko lehen lerroan egon zen Annie. Antza denez, John Lennonen eta Yoko Onoren arteko harremanaren berri zuen kuxiatzen aritu zen eta, baino ez zuen txintik ere esan, ez baitzuen bandarekin zuen konfiantza lotura hautsi nahi. Gainera esaten dute Paul McCartneyk berarekin ezkontzeko eskatu ziola, baino Annie geroago esan zuen txantxa bat izan zera guztia, baina nor daki, gure Paul gaixoa agian serioski ari zen. Ez ziren ezkondu, baina garrantzia handia izango zuten Beatlestarrek Anniren ibilbidean. 1969an, zuzendari berri bat iritsi zen BBC-ko Radio 1 katera, eta emakume esatari bat nahi zuela esan zuen. Beatles taldeko publizistari galdetu zion, ea kazetari honik ezagutzen zuen, eta Anniren izena esan zion berehala. Hori izan zen ibilbide oparo baten hasiera. Zuzendaritza taldeko hainbat gizonek ez zuten ulertu. DJ lana ez omen zen emakumentzat.
baina nik etzien jaramonik egin, eta aurrera jarraitu zuen. Kate hartako emakumezko DJ bakarra izan zen 12 urtez, 1982an Janis Long sartu zen arte. Ordurako Nightingale gaueko tarte batera joana zen, eta horrek askatasun handiagoa ematen zion, jartzen zuen musika aukeratzeko. Horregatik gustatzen omen zitzaion gaueko lana. Bere autobiografia 2008an kontatu zuen, gustoko ez zuen kanta bat jartzea, gezurra esatea bezalakoa zela. Hainbat musika eta eztabaida saio aurkeztu zituen irratian. Eta 1978an telebistako The Old Grey Whistle Test telebista saioa aurkezten hasi zen, Bob Harrisek alde egin ondoren. Bereziki gogoangarria da garai hartako John Lennonen hilketari buruz egin zuten saio berezia. Laurogiko hamarkadaren amaieran, dance musikaren aitzindari bihurtu zen, eta underground acid techno estena mainstreamera ekarri zuen. Horrez gain mundu osoko klub eta jaialdietan aritu zen DJ modura. Behin esan zuen esaldi bitxi hau, erasotua Kuban, drogatua Bagdaden eta lapurtua Errusian. Baina oso gustoko zuela, mundutik ibiltza. BBC Radio 2 katera joan eta adineko izuzendutako musika jarri baino gehiago, Nightingalek bere gaztaroko aurkezle lanari eutsi zion. Gustatzen zaidana jo eta nahi dudana esan badezaket, eta gazteak gauza bera egitera animatzen baditut, hori da niretzat ametsa. Esan zuen The Observer egunkarian 2008an. Bazkeneko egunera arte amets horretan jardun du Annie Nightingalek, 83 urterekin, urtarriaren 11an zendu zen arte. Just do what it please.
lehenoa aipatu dut ez nuela maite dutik, eta gogoratu naiz gauza batetaz, aurreko astean, urtarrilaren 12an, asteburuan, irakurri nuen testu batetaz gogoratu naiz, entzun dudalako leheno Oiana Aranaren ahotsa gure irratian, eta enintzen hartu testu hau irakurri nuela, eta benetan maite dut bat zela. Oianak berrian argituratutako iritzi artikulu bat da, eta ondo nago izena du, eta gomendio moduan irakurtzera gonbidatu nahi zaituztet denak, benetan polita delako, eta ematen duelako ikuspuntu bat doluaren inguruan, sarrera edo hasieratxo irakurriko dizuet, eta ondoren ea gogoekin geratzen zareten eta irakurtzeko nahia sortzen zaizuen. Eguzkitako eta aurrekoak buruan, arrosa sorta bat besoetan, belaunetan dardara eta begizuloetan urmaeltxo bana nuela heldu nintzen etxera astelenean gauez. Beltz koloreko arropak soinean, poltsan 8 mukizapi pakete, ustutako 3 ur botila, ofertan erositako platano kilo bat, aterkia, badazpadako galtzerdi pare bat eta 3 liburun eramatzala. Etxe ondoan utzi ninduen lagun batek. Autoan alik eta gehien gerturatuta, bakarrik egin dituen azken 100 metroak, albezan duen. Doluari buruz idatzi duen estena bat dela dio Oianak aurrerago testuan, haren aitaren hiletatik etxera bidean egindako buelta horren inguruan hitzegindakoa da, eta dolu honek ekarri dion pixka dena edo egoera guztia kontatzen du, nola dagoen orain, zer ari den pasatzen, eta zer egoeratan dagoen etxean sartuta, oean, eta badio, mi luze ikustean negar egin daitekela ikasi duela, edo perfumea berak uste baino jende gehiagok daramala. Eta, hori, gonbidatu nahi zituzten testua irakurtzera ze badu dolu eramateko beste bide baten ikuspegia. Gauza askorekin egin daiteken negar, mi luzerekin, eta akaso inoiz planteatuko ezkenuken gauzekin, eta deskubrimendu horiek batzutan gogorrak izaten dira, batzutan baldin eta norberaren egoera zenolakoa den, eta nolari den bizitzen humorerako tarteare zabaltzen dute, hemen Oianak aipatzen du, ez da oso politan norbere bizitza komedia dramatikoaren generoan kabitzeko moduko serie bat egiteko aproposa dela sentitzea, baina tira niri ere egiten dit grazia pur bat kontuak eta hobe horrela. Gauza ederra da, negar egitea irriparre bat ateratzeko gaitasuna parean baldin badaukagu. Haur baten sengaztea, entzuten bada bizia. Realitate kolpe bat, harmonien disonantzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bilazalintza? Bilbo Uluka podcasta eta Arabako lautada, 91.7. Literaturaz bai, baina ez da inbeste.
the dance floor. But you better not kill the groove, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Bart, dudan pijamarik dotorena jantzita nuela. Decathloneko galtza beltzak eta Formon laborategiaren album antzezlaneko kamiseta bat. Hollywooden, Versace, Rodarte eta Dolce & Gabbanaz jantzita ibili dira aktoreak. Critics' Choice Awards sari banaketa ospatu zutelako Hollywooden. Sariketaren 29. edizioak irabazle argia utzi du. Oppenheimer filma. 8 aintzatespenekin film onenaren abarne, Barbie ezagunaren gainetik gaiendu da. Publikoa konbentzitu dugu fisika kuantikoari eta apokalipsi nuklearrari buruzko film batek merezi izan dezakela. Hori esan du, Christopher Nolan zinemagile britainiarrak Oppenheimerengatik zuzendari onenaren saria jasotzean. Sari horri, soinu banda, efektu berezi, edizio, argazki, talde eta antzestaldeko aktore honenarena ere gehitu bertzaio. Barbiek izendapenen marka historikoa hautsi zuen, 19 hautagairekin. Eta azkenean, komedia honenarena, abesti honenarena, hain jasken abestiarengatik, ia apainketa eta makillaje, produkzio diseinu, jantzien diseinu, eta jatorrizko gidoi honenaren sariak irabazi ditu. Gutxi gora bera pasaden asteko Golden Globes edo urrezko globoetako sari berdinak izan dira. Aldaketa nagusi bakarrarekin Paul Giamatti irabazi duela aktore honenarena eta urrezko globetan Cillian Murphyk irabazi zuela Oppenheimerengatik, noski. Eta atzean geratu da, berriro ere, Baionaren La Sociedad de la Nieve, naiz eta irratsaioetan aipatu dugun, uste dut. Eta uste dut, gaur horren inguruan ere hitzi ingo dugula. Bai, bere, bazegoen, ez? Izendatuen artean, baino berriro ere pelikula frantzez batek irabazi dio. Anatomy d'un chute, edo Anatomy of a Fall, edo Anatomia de una caída pelikulak. You better not steal the moves, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. It's murder on the dance floor, but you better not kill the groove. Hey, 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 it's murder on the dance floor, but you better not steal the moves, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Eta guk, gure bagarelako Critics' Choice, erabaki dugu gaur gure proposamenak ekartzea. Erabaki dugu edo Inigok derrigortu baitu. Tira, gurentzulek behin baino gehiotan idatzi digute esanez faltan botatzen zutela, lehen, egiten genuen, puri-purian tartea, eta gomendioak, eta bestelakoak, eta ea zergatik ezkenon horrelakorik egiten. Eta pentsatu dugu kontuan eukita nahiko telebista saio edo telesail eta pelikula konsumitzaile garela. Eta gurekin hemen laborategien Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendaria ere bagenuela. Esan dugu, venga, denon artean osatuko dugu zuentzako gomendio sorta bat. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon, irrukote. Ondo? Oso ondo. Baina musikota, jarri dezu. Guapo, Egia esan... Gustatu zaizu? Bai, ze besti da? Murder on the Dance Floor, Saltburn pelikulako soinu bandakoa, eta momentu honetan TikToken segulako arrakasta duena bestia. Badagoelako horrela diruduren artean challenge berri bat dela, beraien etxe erraldoietatik, korridoretatik dantza egitea abesti hau jarrita dagoela, batean ikusten da agian norbait etzan da lurrean, ez tekit hildakoren bat irudikatu zedolako zerbait. Hori, odola ikusten da? Ez, odolik ez. Desalbarten odolasko dago. Baina jendea edolo edo hilda, baina, challenge honen helburu nagusia da, jendeak erakustea, zenolako etxe buskak dauzkan, ez pentsa beste edo zardenik. Diregunak ze ondo aspertzen dian, ze ondo dakiten aspertzen. Eske, lan gutxi egin barduenak aspertzeko denbora asko dauka. Efectivamente.
watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar. Jende asko kokatu du Saltburn pixkate eliteren antzekotasunean, badaude akaso puntu batzuk aman komun xamarrak izan daitezkenak, ikastetxe bat, klase sozial ekonomiko diferentzia, eta, krimenaren giro hori ez. Baina ez dakit, nik ez dut elite ikusi, trailerra ikusi izan dut, eta entzun dut jende izketan, ez dakizuek elite ikusi eta Saltburn ikusi duzuen, baina uste dut oso beste giro estetiko narratiboan dabiltzan lanak direla. Oraindik ez dut Saltburn ikusi. Nik ez daren. Hori da... Hainbesteko arrakasta izan du, sentitzen dudala, ikusi dudala. Txioak ikusi ditudalako horren inguruan izketan, sare sozialetan bolo-bolo dabilelako, orduan pixkat sentitzen dut ikusita daukadala, nahiz eta oraindik ez dudan ikusi. Basaten ari nintzen bezala, hori izango da gorko nire aukera. Zalantzan ibili naiz Fallen Leaves pelikularekin, oraindik zinemetan harrapatzeko aukera balin baduzuen, nik aurreko astean ikusi nuen zineman, benetan oso gomendagarria, baina, Kaurismakiren pelikularen inguruan, akaso datorren astean hitz egingo dizuet, eta gaurko pentsatu dut, sari festa hauekin eta kontutan izan da, hortxe ibili direla, ez, Saltburneko hainbat aktore sari banaketa horietan nominazioekin eta bestelakoekin, egokia izan zitekela, eta hauxe Saltburnen trailer. Did you know there was a college Christmas party tonight? NFI, me and you, not fucking invited. You alright? Yeah, I've got a flat tire. Take my bike. Hey, that is so kind. Thank you. I'm sorry I don't know your name. I'm Felix. Oliver. Oliver. Oliver, I love you. I love you. All right, cheers, Ollie! My parents, they've got problems. What kind of? What do you mean problems? Badagoeneko hemen agertu dira lehenengo bi protagonista nagusiak, Barry Keoghan eta Jacob Elordi, eta beraien harreman arraro xamar hortatik abiatuko da pixka bat kontaketa guztia. Oxford, 2000ko hamarkadaren erdialdea, Ingalaterran girotuta, eta hortxe klase diferentzia handia. Barry Keoghanen pertsonaiak, beka baten bitartez lortu du Oxfordera heltzea, bertan ezin aberatsen artean errexegi integratu, eta akaso Oxfordeko edo kurtso hartako mutilik ez da egite zeanari, arrakasta gehien duenari edo popularranari hurbildu eta poliki-polikiaren lagun honen eta konfidente bihurtuta joaten da nolabait integratzen giro horietan. Eta kaso hori da pelikularen kokaleku edo abia puntua, hor sortzen diren harremanak, baina benetan pelikula abiatzen da udara iritsi kurtsoa bukatu da eta Barry Keoghanen protagonista horrek ez du nahi bere etxera itzuli, kontatu ditu hainbat gauza bere bizimoduare dagokionez eta gonbidatu du Jacob Elordik udara igarotzera bere gazteluan aberatsen artean, eta hortxe agertzen dira pertsonaia mordoa, zein baino zein xelebreagoak, ez da akaso nominazioetan horrela gora-goran egon, baina orentxe zalantza daukan nola den aktorearen izena, uste dut, amaren papera egiten duena, Carey Mulligan dela, izan diteke? Bai, esango nuke, bai, bera da. Eta netzako oso nabarmentzekoa da Carey Mulliganen papera, nahiz eta protagonismo guztia ere, beste aktore batzuen gainean erortzen den. Aktore festa, nahiko korala izan daiteken pelikula bat, nahiz eta bi protagonista nagusi horre badituen, eta beraien artean izan diren nominazio nagusiek. Eta ez dakit, komedia beltzaren giroan iaia beldurraren esparrura hurbiltzen den pelikula luze xamar, 2 ordu eta 10 minutukoa, baina benetan bizi ikusi eta asko engantzatzen duen horietako. Trailerran jartzezun, thriller gotiko bat, candy pop purpurinarekin. Horrek ez bazaitu, engainatzen pelikula ikusteko, jazta, horrekin dena esan da dago. Thriller gotikoa candy pop purpurinarekin. Ez que pentsa, aipatu dute oraintxe Carey Mulligan, eta bere izango zen pixkat thriller gotikoa, eta purpurina izango zen
beste papelazo egiten duen Rosamund Pike adibidez. Ai, Rosamund Pike da zoragarria. Bai, eta hor daude kontraste horiek, ez? Protagonista batzuk oso flower happy powerrak dira, beste batzuk oso ilunak, eta dantza horretan hasten zara pixkat sentitzen ezer oso, hemen zeraria gertatzen. Gaztelu ikaragarri ingeles zahar horietako baten testu inguruan, sexu asko, izerdia, odola, esplizitadea, dena ere ikusten da, eta... Improvisazio asko. Bai, ala esan dute? Ala esan dute. Izan daiteke. Gauza asko improvisatuta daudela, eszena asko improvisatuta daudela. Badago netzako alako talento aktorala, margen hori ere ematen duela, ez? Eta bai, izan daiteke. Pixkate, eszena asko daude, batzuk oso azkarrak dira, muntai aldetik ere oso lan ona, egia esan niretzat oso pelikula gomendargarria, eta errexamar ikusten da. Aipatu dut Fallen Leaves lenguan Imanolekin aritu nintzen, pixkat, kafe para kafeteros esaten dena, ez? Oso zine loditxoa, oso zine motela, oso zine ortodoxo bezala, ez? Eta aldiz, nire ustez hau oso erraxe ikusten den pelikula da, eta iaia dozen gozatzeko moduko esango nuke, bai. Sugar man, won't you hurry? 'Cause I'm tired of these scenes. For a blue coin, won't you bring back? Ez dakit, zein botako duen urrengoa orain, Imanol, June, Oiuri? Imanol da horrezko gonbidatua, ez? Berari zibarko digu tartetxoa. Garbi eukiduzu zer aukeratu, Imanol? Ez. De hecho, egun hauetan egiten ez pentsatzen haber ze pelikula ze telesai ekarri. Idealina izango litzaken eretzako, Balenciaga ekartzea, telesai Euskal Herri mailan espero nadan telesaia eta nire ikusteko deseatzen nabilena, baino... Lantalde teknikoaren kider izan zara? Bai, baina hortaz aparte baita Moriarty sortzaileen produktua dalako, eta horregatik ja ikusteko Bueno, iristen den momentuan orduan ekarriko duzu analisia. Bai, bueno, saiatuko naiz behintzat, baina bai, zuk esan dezun bezala, bere garaian teknikari bezala ebilin nintzen lanen, eta gidoi irakurtzeko tartea ere izan nun, baina bueno, lehenengo bi kapituluak irakurri nitun, baina ondorenako utzi nun seria hobeto gozatu alizateko eta ez izateko dena jakinda. Baina alare, guan dela desente denbora ja grabatu genula, eta nik lehenengo bi kapitulok aztuta dauzkat, osake. Beraz, gidoiak ez izu gehiagi spoileatu. Ez, asko ez. Eta gero hori izaten da, ez? Gidoitik azken muntaira gidoiak aldatu egiten direla, baina egia da tramaren zertzela nagusiak bai pixkator gertatzen direla, ez? Ba, zuzendari hauek gaina nahiko bereziak diaz, beraiek gidoia idatzita aukiarren eta itxita grabaketa egunetako, gero muntaian ordu asko sartzen dituzte eta aldaketa asko eta oso bertsio desberdinak montatzen dituzte, ez? Bai, baina egia da, kasuntan, bai beraiek esan da, Disneyek ez diote inungo lotura edo ditzet itxituraik jarri zentzu hortan eta nahiko askatasuna eman diote nahi duten egiteko, baina egia da, datak diala eta beraiek baita denbora gutxi eduki dutela nahi zuten hori egiteko orduan. Ez dut uste, beraiek nahi zuten denbora eduki dutenik dena nahi zuten bezala montatzeko. Baina, bueno. Uste dut hori ez dela inoiz gertatzen adar, ez? Beti dago erlojua hor norberak ezartzen duelako data bat, edo estreno bat dagoelako, edo diru laguntza bat zuritu behar delako, baina azkenean beti dago horrez, epe mugaren bat, eta... Eta bestalde, dago beste zuzendari bat, kasu honetan gaurko egunez pelikula honi buruz hitzeitean atorrena, dela Sociedad de la Nieve, Juan Antonio Bayonak zuzenduta, eta Juan Antonio Bayona adibidez bai da zuzendari bat, gauzak oso ondo pentsatuta eramaten dituna, eta ja, adibidez, bere ezageta aurreko pelikula izan zen, azken aurrenekoa, Un monstruo viene a verme pelikula, inglesez grabatu zuten, aktore inglesekin, baina da hor mito bat, ez dakitena guztiz erreal izango da, nik uste dut baietz, dala, beraiek pelikula grabatu aurretik, grabatu zutela bertsio bat aktore katalanekin. Askoz, naturalagoa da behintzat kamara ez zain garestikin, eta... Hori, Un monstruo viene a verme buruz? Bai.
hori preparatu zuten eta intzuten errodaje guztia grabatu, ikusteko beraiek ondoren montai aldetik eta gidoi aldetik denak ondo funtzionatzen zuen, zuzendaritza planteamentu guztia ondo zegoen planteatuta, eta hor ja nabari da, dala zuzendari bat gauzak oso ondo preparatuta eramaten dituna, eta ja ez bakarrik grabaketa behi da, baizik eta grabaketa baino lehenago ja bere lanketa prozesu hori oso ondo lantzen duna. Orduan, zuzendari batzuk igual gelditzen die storyboardetan edo plantetan, nun zuzendariak edo bintzet lantaldeak preparatzen duen edo marrazten dituen papel batean sekuentzia hortan gertatuko dien kamera mugimenduak eta aktore mugimenduak, baina beha pixkat 5 paso aurrera juten da, eta iten dona da pelikula pixkat grabatu modu merke batean, eta gero ja... La Sociedad de la Nieberen kasuan, eginarazi zuen avioneta bat, han istripuaren mendi aietara joan, grabatu hurbilketa hori, nola izan zitekeen benetan bizitzeko, eta nahiko estajano bizta da. Eta gaina berezia da, pelikula hau kostatu da 10 urte aurrera eramaten, inungo ekoiztetxek edo inungo diru iturririk ez zuten lortzen, eta azkenean Netflixek bai eman diote askatasuna nahi zutena eta nahi zuten bezala iteko. Eta esango nuke, akaso sariketetan goiurik aipatu den bezala, ez da hain arrakastatxoa izan, baina Netflixi oso arrakastatxu gertatzen ari zaion pelikula dela. Akaso gure inguruan, egia da, aipatzen da, horre hizkuntzaren gaia ere, lenguan aritu nintzen hemen norbaitekin hortaz hizketan, jatorrizko hizkuntza gaztelera da, bertako aktore desenterekin grabatu dute, istripu hartan, istripu historikoan parte hartutako aktore batzuk ere agertzen dira kameoak egiten eta bar, akaso hau faktoria estatu batuar batek hartu eta ingelesez rodatu eta beste modu batera eginda, blockbuster batetik gertuago gongo zan, eta ez dakit, eta igual beste arrakastan maila bat izango zuken, baina uste dut nazioartean ere ari dela arrakasta izaten, egia da Espainiar estatuaren eta mundu latinoamerikarraren giroan behintzat, baietz, hor behintzat Netflix ari dela etekin hori lortzen, beraz, ez dakite, uste dut apostua nahiko apostu sendo atera zaiela, eta jende ugari ikusi dut azken egunetan, lehen aipatu dugu Instagram, mundu guztia da biela, Gorka Urbizuren disko berriarekin, azken bizpairu asteetan, La Sociedad de la Nieberi buruz asko ere hitz egin da sareetan, eta uste dut jende hor bada biela bolo-bolo. Hauxe istripuaren momentuko musika, Michael Giacchinoren musika, eta guazen oraindik enteratu xamar ez dagoenarentzat trailerra ikustera. Istripuaren momentua, hementxe trailerrak dio, egiazko historio batean oinarrituta, ez dakit, La Sociedad de la Nieve asko kokatu behar den, entzuleak uste dut, akaso ezagutuko duela, baina bada ez bada, biben pelikulan oinarritutako, historia berbera kontatzen du, nola baita esateko. Baina bakoitza liburu batean oinarrituta dago, hau, Bertziren liburuan, ez da? Eta... Baina, gogoratuko du entzule gehienak behintzat, handeetan, okerrezpaniziru, 30ko hamarkadan gertatutako hegazkin istripura, nun, hainbat rugby jokalari eta euren senide oso gertuko batzuk, istripu hartan geratu, asko hil, beste batzuk bizirik atera, spoilerrek ez dizuegu egiten, historia badelako nahiko historia ezaguna, baina hortxe, historioaren oinarria edo. Eta hortik pelikula asko egin daitezke, eta Baionak egin du berea. Eta badakit, hemen bigarren kafean, bai Goiuri eta bai Imanol oso zale zirela pelikula egiteko moduarekin, autuekin. Ezta? Bai, pelikula hau egin daiteke hainbat ikuspuntutatik, ez gehiegi, hau da, gertatu zena gertatu zelako, eta ez duzu historia aldatuko kontatzeko, baino bai,
gertatu ziren gauza asko 72 egunetan, okerazan nago 72 izan ziren, badaude hainbat ikuspuntu, eta Baionak aukeratu duena, ez dakit, niri unkigarriena iruditzen zait, eta asko gustatu zait. Ze istripu batean oinarritzen den pelikula bat beti izan daiteke morboso egia, eta uste dut ondo zaindu duela Baionak kasu honetan nun dagoen fokoa, zer dan kontatzen dena, zeintzuk diren protagonistak. Bai, eta azken batean gelditzen dela gehiago bertako gatazkan eta ez hainbeste historio globalean, ez? Biben pelikulak adibidez bai frivolizatzezun gehiago pertsonaien arteko gatazka, baina oso implizituki eta oso haragitan, inoiz hobeto esan. Bai, makabro xamar geratu zaigu, baina alaxe da. Nik ere ikusi dute. Zuk ere bai? Osondo. Beraz, denok ikusi dugu. Lehenguan entzun nuen Goiuri esaten asko gustoko zuela ofa hotxaren gatik egindako apostua. Bai. Eta ados nago, nire ere gustatu zait. Baina batez ere bai, gustatu zait ofa hotxaren bitartez kontatzen dana, eta hau akaso ez da hain cinematografikoa, ez da hain artistikoa norait esateko, implizituago dago, literaturatik gehiago dauka, liburuaren hausnarketetatik ere gehiago dauka, baina gustatu zaitze uste dut horrek eramaten duela ere pelikula beste leku batzutara, ez? Beste hausnarketa batzutara, eta pixkat esparru filosofiko hauetara, nolabait esateko, eta hori gidoiaren bitartez, gidoiaren dialogoaren bitartez egiten du tarteka, baina momentu batzutan ofa hotxan oinarritzen du, ez? Eta uste dut hartzen duela bere biziko interesa, bestetik irudiaren poetikarekin ere jokatzen duen bitartean, eta hor nik uste oreka ona topatu dutela. Ze badaude gauza batzuk akaso dialogoetan txertatuta elitatekeenak oso sinesgarri izango, ez? Eta pelikula ikusi ostean, zeia hori dago bendioa, pelikula ikustekoa, YouTubera igo dituzte Netflixeko kanalean uste daudela elkarrizketak historiako protagonistekin eta aktoreekin elkartu dituzte, eta badaude horrela bideo motxu batzuk, horiek ere gomendagarriak pelikula ikusi ostean. Hori da. Pablo Biertxiren liburuan oinarritutako pelikula da, eta nik ez du liburua irakurri, bai zati batzuk, eta horregatik diot ofa hotx horietan badagoela zerbait Pablo Biertxiren hausnarketetatik edo liburuaren espazio literarioago hortatik. Beraz, bai, niretzat ere gomendagarria. Uste dut pelikulak mugitzen zaituela. Naiz eta, ez, tentuz eginda dagoen, ez den morboso egia, ez den bizeralegia, historia hain da gogorra bere horretan, pixkate mugitzen zaituela eta bizirautearen eta eriotzarekin ere, dantza horretan kokatzen zaituela, ez? Nik esan behar dut, ez nitula ikusita lehenagotik neukan irudirik ikusita gertaerana, enitzelako jarri bilatzen, eta egia da, neukalako ere gogo handirik bilatzeko, ea irudirik bazegoen, zer ikusiko nuena pentsatuz edo, beldur horrekin ea ze irudi agertu ziren edo morbotik tirata. Eta pelikula ikusten ari nintzen momentuan, badago pertsonai bat, kamera bat duena eta argazkiak ateratzen doana, eta orduan bilatu nituen irudiak interneten, eta asko gustatu zitzaidan ikustea filmean dauden argazkiak erabat berdinak direla. Izugarri landuta dagoela detaileraino, nola maleta bat mugitzen duten momentu batean argazki bat ateratzeko unean, eta hasi argazkiak begiratzen eta detaile horiek guztiak ze ondo zainduta dauden. Bai, eta da gaina pelikula bat errespetuz indakoa, eta errespetutik. Baiona beak Lo Imposible intzunen, Goya sari bat irabazizun, eta itxasora botazun, pixkat, biktimai edo historioko protagonista hoiei omen iten, ez? Eta nabari da, beha dala zuzendari bat, oso bihotzetik eta oso errespetutik tratatzen ditunak pelikulak, eta hau, batez. Ari naiz niemen, Goiurik esan dako guztiak esaten, zeberak ez zer esaten, nik entzun dizkizut. Aurrekoan aipatzen zenuen biktimak esan barruen, hildakoak hartzen dituela, ez? Pixkate, hildakoen ikuspegian edo... Ez dut lehen esan dudalako, zeintzuk diren protagonistak eta zein, ez? Eta ez nuen dena esan nahi.
Iruditzen zait, horrari ginela dantzan, dena kontatu, ez kontatu, ez nuen dena kontatu nahi. Garbi dago historia mundu guztiak ezagutzen dula edo jende asko ezagutzen dula. Bai, historia, bai. Orduan, zentzurtan... Pelikularen enfokea, da igual, ez dakitez, jakin mina sortu dezakeena, ze gertatzen dena, ba, bueno, 1900 eta 70ko hamarkadan gertatu zen, eta honezkero ba, egin dira pelikulak, egin dira liburuak, eta uste dut jende gehienak ezagutzen duela zer gertatu zen. Horregatik ez nuen aipatu nahi eta horne binen dantzan. Baina bai, ados, inigo. Esan duzunarekin. Kontua da, nahi nola galdetu, gainontzekoak hemen ados zuden. Ados altzaudete. Hori, entzuleari galdera hori, ez? Kokatu dezu ja, alako ontaz ez du hitz egingo, ez da gidala galdera egin edo ez? Ontaz ez du hitz egingo ez, nik ez du dala aipatu, ez du esan didazu isilik zaude, bueno, kontua da, gainetik aipatu dudala eta ez nuela sakondu nahi horretan, baino, horretan sakondu nahi balin badezu, egin dezakegu. Nik uste ez badela, hildakoak oso erdigunean hartuta egilako pelikula bat, ez? Bai, niretzako nik sentsazio horrekin geratu nintzen pelikula bukatu zenean. Pelikulako protagonistak ez direla bizirauten dutenak, baizik eta hil egiten dinenak, tamalez. Horre ikusi nuen lenguan bideo bat, bizirauntzuen horietakoren batena, aipatzen zuela beraiek bereziki gozea bai, baino egarria ikaragarria zutela. Eta elur urak ez duela egarriak entzen. Beritu nahi hori kimikoki ulertu nahiea, baino ez da oso garbi agertzen, bueno, bilaketa labur bat egin dut, ez zite denbora gehiagirako man, baina nonbait ura orduan eta hotzago egon, gure organismoan sortzen duen erreakzioa, eta azalak beroa kanporatzeko, eta ekuazio horietan, egarri sentsazioa ez du kentzen, baina pentsatu nahi dut, kimikokire badagoela zerbait ura izozten denean, hidrogeno zubiak hautsi egiten dira, orduan pentsatzen dut berriro uretara itzultzerakoan ez dakit zerbait gertatuko dela. Bueno, hau urrengo egunetan tartetxo bat hartzen badugu, adituren batek azaltzen digun. Ja Oppenheimer terminoetan jarri gara, fisika kuantikoa eta reakzio nuklearrak. Gure txatean jende oso listoa dago, akaso norbaitek ere azaldi ezaguk, baina bide bat ezin diokerrek dio June, barkatu bihar ez pasa, astezken alba dezu. Bai, irakurri dut. Tira, la Sociedad de la Nieve eta zari gara, baina Junek eta Goiurik ere ekarri dituzte euren proposamenak, beraz, zuek esan. Bota June. Vale, neria labur, bueno, ni hemenen naiz, ditu estudien zuzendaria eta zinatitua eta ez dakiz, bueno, ni ez. Ni nator fantasia asko gustatzen zaidan puntu batetik eta liburu hau oso gazten nintzela irakurri nuen eta pelikulak ere irakurri nituen, baina banaiz hori pelikulak liburuetatikan datozenean detaile asko galtzen diren pertsona, bueno, iritzi hori duten pertsona horietako bat naiz, eta ikusi nuenean Percy Jackson liburuaren telesaia egin behar zutela asko poztu nintzen, ze liburuak baditu detaile asko eta baditu trama ezberdinak pelikulan ez direnak agertzen. Eta orain ari dira pixkanaka atalak argitaratzen eta erabat gomendagarria da. Nire ustez fantasia mundu hau gustatzen zaion jendearentzat. The Master Ball has been stolen. That is your quest. Remember what I taught you. You're gonna need to be brave now. Disneyen telesaia da, liburua, esan bezala liburuan oinarrituta dago, Zeusen tximista edo lapurtzen dute, eta Percy Jackson semidios, nola esango litzateke euskeraz? Sasi jainkoa edo? Bai, sasi jainkoa da, ama gizakia da, eta... Sasi jainkoak ematen du gezurretazko. Erdi jainkoa. Ez diozula sinisten jainkoa denik. Bai, baina ustut.
Itzik egokina hori litzatekela, bai. Ba hori, aita jainkoetako bat da, eta ama gizakia da, eta, bueno, pixka bat bere abentura kontatzen du. Eta, ez dakit, noizbait pelikula ikusiko zenuten hemen askok, eta pelikula nei asko gustatzen bazait ere, telesaiak baditu ja 5 atal, eta gehiago atera behar dituzte pixkanaka. Eta, hori, esan bezala, erabat gomendagarria da. Plataformetaz ezkara hitz egiten ari gehiegi, baina La Sociedad de la Nieve aipatu dugu, hori Netflixen ikus daiteke, nik aipatu dut Saltburn hori Primen ikus daiteke, Amazon Primen. Valenciaga Disneyen. Valenciaga Disneyen, eta Disneyen ere ikus daiteke, ez da? Oso Disney Factoria da. Tira, sasi jainko, erdi jainko. Erdi jainko dio elu jarreko. Bai, ez da hit, hor non bait, baina... Bueno, dana delakoa, ondo. Ondo, karo. Ez da egunero gehiagi erabiltzen dugun kontzeptu bat, ez erdi jainkoa. Jainkotxoa. Erdi jainko, eta listo. Bai, niri sasi jainko askoz jatorragoa egiten zait, baina sasi jainko ez da... Bai, badauka... Ez? Beste konnotazioa badauka. Bai, balideke, bai. Erdi jainko da, hori, aita edo ama jainkoa da, eta aita edo ama, ez. Ordan ez da, niri nahazte zaizkit, jainko hitzak hau pixkat komplikatu egiten du. Ze erdi jainko bat sasi jainkoa da. Jainkoa beraz, hasi jainkoa den bezala nere ikuspegirako, ez? Agnostizidadearen ikuspegitik, beraz, pixkat komplikatzen zaizkit kontzeptuak, baina bai, ulertzen dute... Fantasiazko mundu... Bai, hori da, ulertzen dut aldea, bai. Erregio, dia jainko guztiak, dia grekoak. Aizue, 7 minutu geratzen zaizkigu, baina oraindik ere Goiuriren proposamena entzun behar dugu, eta kaso trailerra ikusi zentzun dugu. Bale. Have you ever been in love? No one's ever asked me that in an interview before. I don't have to print it. Print what? That story that's written all over your face. Want to grab breakfast? I just met you. Egiazko 8 historioetan oinarrituta. Bai, badago telesaiak Modern Love izana du, Prime Videon dago, eta 2019koa da. Ze pentsatu dut orain, plataformen garai hauetan, horrelako gomendioak egiten ditugunean, gure joera beti izaten dela, pasaden astean esteinatu zen zerbait gomendatzea, edo duela hilabete esteinatu zen zerbait gomendatzea, eta orduan, segituan, iraungitze data daukatela telesail eta pelikulek, eta orduan ja, pasaden urtean estrenatu bali bazen, ja ez dut gomendatuko, ze azkartasun horretan bizi gara. Eta horregatik esan dut, telesail hau Modern Love ez dut inoiz aipatu hemen irratian, eta 2019koa da, baina oraindik ikusgai dago Prime Videon, beraz, zergatik ez, zergatik ezin dut gomendatu. Orduan, hauxe ekarri dut. Modern Love, New York Times egunkarian badago, astekari bat, Modern Love izen berekoa, telesaiaren izen berekoa, eta bertara jendeak bidaltzen ditu bere maitasun historioak, batzuk amaiera ederra dutenak, eta beste batzuk ez hainbeste, eta historio horietan oinarrituta egin zuten telesail hau, eta egia esan sekulako aktoreak dauzka, Dev Patel, Tina Fey, Anne Hathaway... Andy García agertzen da? Galdutan nuen Andy García, egia esan? Denetarik, ez? Ed Sheeran ere agertzen da? Ed Sheeran ez dut ikusinik oraindik? Agertuko da. Hauxe proposatzen ari garena, Goiuri lehenago hiltzen ezpalima zaigu. Telesailak, 8 atal ditu lehenengo denboraldiako okerrez banago, eta ez dituzue 8 ikusi behar. Oda, sueltoki ikustitzak ezue, ez daukate harremanik batak bestearekin, zen nola egunkariko historioetan oinarrituta dauden, orduan denetarik gertatzen da adibidez. Lehenengo atala dago oinarrituta New Yorken bizi den neska gazte batean, bera bizi da eraikin batean, eraikinean atezaina dago, eta atezainarekin du horrelako harreman bitxia, ze atezainari ez zaizkio inoiz gustatzen neska honek etxera ekartzen dituen mutilak. Baian ez, ligatzen du, eta etortzen dira etxera, eta atezaina dago hor kuskuxeatzen, eta ez zaizkio inoiz gustatzen,
horretan oinarrituta pixka bat, lehenengo atala bigarrenean, Dev Patel agertzen da, berak badauka horrela Tinder moduko aplikazio oso arrakastatsu bat sortu zuen, eta orduan kazetari helduago batek elkarrizketatu egiten du horren arira, eta azkenean biak hasten dira hizketan beraien maitasun historietaz, edo ea maite minduta daudena dela ez, ze gertatu zaien, edo orduan hor, beste historio batzuk. Beste atal batean, Anne Hathaway protagonista duen adibidez, Anne Hathaway kontatzen du, bera bipolarra dela, eta nola ere egin dion horrek, harremanetan, beste bateko protagonistak badira bikote bat ez daitzen bat urte elkarrekin egon ostean, seme alabak joan dira unibertsitatera eta orain bakarrik daude eta ez dakite zertaz hitz egin, ez dute ia elkar ezagutzen, hainbeste aldatu direlako, beste batean ama bikoterik gabeko ama bat agertzen da, politia da ze guztietan maitasuna ulertzeko modu desberdinak agertzen dira, harreman mota desberdinak agertzen dira, lehenengo amodioak, dibortzioak, gau bakar bateko historiak, sexun oinarritutakoak, ondo amaitzen direnak, ondo amaitzen ez direnak. Beraz, uste dut, pixkat gure ikuspegia zabaltzeko, edo maitasun historia guztiak ez direla berdinak ikusteko oso aproposa dela, eta hori xo gomendioa. Ze ona, oso ados nago, puri-purian behar ez duten telesaien eta pelikulen gomendioekin ere. Askotan azken unean gertatzen ari denari begira geratzen gara, baina normalean gure bizitzek ez dute ematen produzitzen den eta estrenatzen den laurden bat ere ikusteko eta hor bidean geratzen dira oso gauza honak. Beraz, gainera zuela eraginik ez, telesail hau ikusten duzu gaur eta estetikoki ikusten duzu eta ez duzu esaten zarra da. Hau da, norbaitek esango balu 2023an zehatu dute, estrenatu dute, esango zenukea, sinesten dut, ze 2019 atzo zen. Hala ere, gaur egun teknologia gauza asko egiten ditu, egunen baten hitz egingo dizuet Northern Exposure telesaiari buruz, doktoren Alaska bezala ezagunari, nik inoiz VHS-ean ikusita nuen, eta remasterizatu dute irudia eta sonidoa, filminen dago ikusgai, eta egia esan, ez dut esango gaurkoa dirudienik, hau, 80ko markadako telesail bada, baina, badirudi, badoka puntu bat gaur egun egin eta 80ko markadan kokatu nahi izan duzun telesail baten estetika bisualetik eta horrela. Beraz, ados, gauza bat hemen Gorkak esan digu, Imanol fitxatu dezue, ze fitxaje derra, tipo ona da. Bueno, tampoco. A ver, Gorka, tipora. Kroketak ordaintzen bitartzen. Galdera badaukat, zuentzat gaurko saioa agurtu horretik. Gure kroketa dealer nagusia gaur lanean ari da? Bai, goiuri hiltzen ari da. Entzuleok, gu bagoaz, bihar hemen izango gara, batzuk, ez dakit goiuri izango den, bizirik irauten baduak aso bai, bestela ikusiko dugu. Erdiko behatza hola altxadu gozo. Maitasun ondiz. Gomendatu digun telesaiaren maitasun anistasunaren barruan, hori ere koka genezaken. June Romatet Ibarguren datorren astelen arte. Imanol González Burrutxaga eskerrik asko, eta ez dakit datorren astelenean edo noiz, baina jarraituko dugu telesail eta pelikulen gomendioekin. Laster arte bai. Eta zuri goiuri, zain du? Bihar arte. Entzule, bagoaz, plazerra izan da, Blue Monday atzean utzi dugu, beste behin ere, nila sentsazioak urte asko dramagula Blue Mondayarekin borrokan. Eta bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, bigarren kafean naiz irratian oraintxe informazioaren txanda. Zain du eta izan ondo. Aio! Keep calm and bigarren kafea.